Xabi Zaleok gaurkoan urteko azken artistak ezagutuko ditu. Eta hitzekin jolasean arituko gara. Bertsolaritza, ahozko tradizio oso zarra da. Pentsa! Idatziz jasotako lehenengo testigantzak 15. mendean aurkitu ziren. Eta oraindik indartsu bizirauten duen artea da. Horren adibide dira Izar eta Iratzi. Ea zer kontatzen diguten. Bazen? Lau, bat, bi, hiru, lau. Kaixo bikote, zer moduz? Ondo. Ondo, aizu ez, zertan zabiltzate? Bertsolaritzari buruzko jolas bat egin eta galderakako. Baitu, adibidez hemen, asmabiozu zer rimadan irudi honeikin. Errima? Bale, a ber. Txakurra, intxaurra eta gehiurra. Ez? Bai. Urra? Urra da errima, ez? Bai. Bai? Aizue, baniken jolastu nahi dut. Jolastu bezaket? Bai. Bale, dado botako. Ea, bi, bat, bi. Bigarren gelaska, zer tokatu zait? Neurria lantzeko galdera. Bale. Nola deitzen zaio don nua sartzen den esaldia baino laburragoa egiteko akatsari? Laburragoa, hori badakit, hankamot. Bai. Bai! Xabi zaunek onera harritu doztu. Berriro botako dut dago. Ea, oraingoan zer tokatzen den. Bat! Bale, berdea, zer tokatu zait? Abestu kopla baten doinua. Bale, badakit. Ama begiraza zuleiotik plazara, ni bezalakorik han plazan ba ote da. Bai? Bai. Nik uste baino hobeto dabil jolasian. Aizue, ezagutzen dudan artista bakoitzarekin erronka bat egiten dut. Eta gaurkoan ikusitakoak ikusita, zuekin inoiz medio gehiago ausartuko naiz. Baldaukazu erronkarik niretan. Bai, prestatu du erronko bat. Gai bat jarriku eta bapatiko bertso bat egin beharko duzu. Bateko bertso bat? Bai. Bueno, ni saiatuko naiz, aleinak egingo ditut, bai? Goazen? Bai. Goazen! Izar Irati prest nago, nahi duzuenean eman gaia. Xabizan, azte honetan lanpetuta zabiltzeta ez duzu euki denporian, Olentzero eta Mari Domingiri kartia idazteko. Oin, kartia prisaka idatzi diozu. Guke mungu baina. Gaia proposa da garai honetarako, baina ea zer asmatzen dudan. Gutun hau idazten dut garaiz urte. Baina azkar idatzita geratu zait kutre. Bueno, lehenengo zatia mentzat egin dut, ea gainontzekoak. Xabizan nahiko ondo hasi da. Azken aldian presaz nabil. Laguntza herrimarekin. Lanan truke. Lanan truke. Momentu baten blokea bine eta gu lagundu behar izan xau. Aizue, bertsolaririk onenak ere batzuetan blokeatu egiten dira. Oparitza denbora izan nahiko nuke. Lagunok argi dago bertsolari berri bat jaio dela. Johandio, kontuz nirekin. Batetik 10 zazpiko bat. Nik 8 bat ematexat. Bueno, bikote, ondo aritu naiz gainditu dut erronka. Bueno, bai. Batzutan blokea egin zera. Hori egia da. Bueno, zuek noiz hemen blokeatzen zarete? Bai. Bai, ez da. Hala ere argi dagoena da, zuek nime askoz bertsolari hobeak zaretela. Eta izue, ez utzi inoiz bertxotan aritzari zegu oso gustura entzuten zaituzte. Ezkerrik asko. Bueno, grabatuko dugu bideo bat Instagramerako. Bale. Bai, ea ba. Xabi Zaleok gaur bertxotan egitu naiz eta begirazte bi irakasle izan ditudan. Irati eta Izar. Eskerrik asko bertso mundua guri erakusteagatik. Gora gu eta gora bertsolaritza! Agur! Agur.